Tolosa eskubaloiak 30 eta 26 irabazi dio Corrales taldeari ligako 3. Jardunaldiko partidua. Aurreko astean Casablancaren kantxan galtzetik zetorren Tolosako taldea. Corralesek ordea etxean ereintzari irabazi zion. Sailkapenean partidu bana irabazita zirela iritsi ziren 3. Jardunaldi hontara bi taldeak. Ligako 2. Garaipena etxekoek lortu zuten. Partiduan ongi sartu zen etxeko taldea. 5. Minuturako 4-1 irabazten ari zen. 20. Minutuan 10-6 erakusten zuen markagailuak. Atxeden aldira iritsi aurko minutuetan, handitu egin zuen aldea Tolosa eskubaloiak. Atxeden aldira 7 goleko aldearekin iritsi ziren. 15-8. 2. Zatian bide beretik jarraitu zuen partiduak. Alere azken ordu laurdenean, kanpoko taldea arrisku gehiago hartzen hasi zen. Partiduaren bila joan ziren itxu-itxuan. Azken minutuetan gol asko sartu zituzten bi taldeek, baina etxekoek ongi utzi zioten markagailuko aldeari. Hasieran ondo hasi gea, bai goran da bai defensan, laguntza asko, bai portero, bai defensan laguntza porteroa, bai porteron laguntza defensa, goran bai ondo, deskansoa ematez duen errez iritsi gehala, baina bueno, ez da konfiatu behar, porque liga honetan 5 minutu, 10 minutu bera daitez du, eta ja berriz izorratu izue, así que bigarren gozatik gu pixkat bera indeu, beraiek gertuatu indie, baina, bueno, jakin izan dugu mantentzea, eta azkenen ondo, pozik. Nik uste azken finean gaur lehengo guna baina asko zen txufatuak sartu garaia partiduan, hasiera-hasieratik gogor defenditzen, ataken baloiak sartzen zakuten zidan, orduan, ba, talde hasieratik ja asko zoetik ikusi dut. Eskubaloi zaleek ikuskizuna parte ikusi zuten azken minutuetan. Corrales partiduaren bila joan zenean, golak ikusi ziren ate batean naiz bestean. Azken ordu laurdenean, 10ko partziala izan zuen partiduak. Azkenean, bentaja horiekin eta azkeneko minututan normalean ba, partida hautsi egiten da, eta ba, esan dugu, azten dela pixkat korrekai esa ez, eta bueno, ba, azkenean golak sartu nahian, eta bueno, pixkat erlaxiaten zera ere bai, ikusi eta horren besteko bentaja dara mazula, eta bueno, azkenean normala, garantzitsuna ba, partida mantendu garela, eta bentaja hori mantendu gara pixkat. Hoy beraien lana irabazi nahi zuten hori izan, korritea, azkenen korrite zuen bai gehiago faiatzu edo gehiago faiatzeko aukera dau, orduan guk aprobetxatu dugu, ba, azkenen dena korrika eta gure aldeatea da, ez? 3 jardunaldi jokatuta, bi garaipen pilatu ditu Tolosa eskubaloiak. Etxean Barakaldo eta Corralesi irabazi die, kanpoan Casablancarekin galdu egin zuen. Urrengo aurkaria sailkapenean partidu bakarra irabazita dagoen San Antonio izango da. Nik uste aurten San Antonio aurreko astean ja Maristasen kontra etxean irabazi egin zuen, Maristasek ba, talde potentea dela dauka, eta a ber, azkenean kanpoan jolasten partidu guztiak zailak izatea, orduan balarea joan beharko bea eta borrokatzea.